guztiak hemen, eta guztionzat. Gutxieneko pentsioa eta gutxieneko soldata bidezkoak eta nahikoak. Gutxieneko pentsioa eta soldata parekoak. Aldarrikapen hauekin apirilaren 5 Bilbon, Donostian, Gasteizen eta Iruñan arratsaldeko 6etan Baluarte plazatik manifestatzera deitzen dugu. Langile eta pentsiodun guztiei bizi baldintzak duinak izatea bermatuko dien soldata eta pentsio nahikoak eskatzeko. Persona guztiak gara ezinbestekoak. Guztion esku dago aberastasunaren banaketa ekitatiboan oinarritutako gizartea eraikitzea, eta guztiok dugu parte hartzeko espazio irekia. Onartezina da finantza eta energia enpresa handiek mozkin errekorrak sortzen dituzten bitartean gero eta langile eta pentsiodun gehiago izatea gizarte bazterkeriara eta pobreziara eramaten dituen soldata eta pentsio sarrerak. Eta gero eta gazte gehiago ikusten dituzte zapuztuta bizi proiektu autonomo bat egiteko dituzten aukerak.